martxoak 30ean, larunbatarekin, arratsaldeko 6etan egingo den manifestaziora aurkeztera gatoz. Trena soziala bai, HT gelditu. Respetad la voluntad popular, lelopean. Martxa Altsasuko Zuhaitzaileen eraikineko parkinetik abiatuko da. Herriko kale nagusiak zeharkatuz eta plazan bukatuz. Kultur talde desberdinek parte hartzera edukiko dugu. Ibilbidea animatzen ariko direnak fanfarrea, pertsonai mitologikoak, zanpantzarrak, erraldoi eta buruhandiak batukada. Asmoa da ibilbide guztia zehar gure poza adieraztea. Poza gero eta ahots gehiago entzuten baititugu HTren gelditzeko eskatzen dutenak. Abiadura handiko proiektu hauek ez dute inolako oinurarik gure baliabideentzat. Sustapen ministeriotik proiektuak buruz egindako ingurumen inpaktu ikerketaren arabera bailara lurralde desegitura bat bihurtuko da. Ezponda handien, tunelen eta biadukto izugarrien ondorioz. HTak beharrezkoa duen bide bikoitza bailara osoa zeharkatuko duelarik. Hormigoizkoak izango diren zoru zabal eta luzeak utziko ditu beriainen magaleak. Bailararentzat, baita Nafarroa osoarentzat, hondamendien izango denaren aurrean. Gure eskaera eta proposatzen dugun alternatiba, gaur egun dugun trenaren hobekuntza eta mantentzea da.